geratu gara hemen, izan ere estropada bukatu orduko, alde egin baitute ordezkari guztiek, batzuk pozik, helburua lortu dutelako, eta beste batzuk tristeantzean biharko estropadan izango ez direlako, baina denak pozik hala ere, esango nukenik, egun historiko honetan, 8 traineru, emakumezkoez osatutako 8 traineru hementxe izan direlako, eta hori handia da gero, Donostiako bandera 1879an hasi baitzen, eta 129 urteren ondoren aurrenekoz emakumezkoak ere Donostiako badia dotore honetan izan baitira. Atzerapen apurren batekin abiatu dira lehenengo txandako 4 ontziak. Galizia lehenengo kaletik, Astillero bigarrenetik, Tolosaldea 3. kaletik eta Kulera Kataluñarra 4. Itxuraz, kalerik txarrena zen aurrenekoa, baina galiziarrak ederki moldatu dira hala ere. Lehen txampatik aurreratu dira Txapela Meira eta Cabo da Cruzeko arraunlariez osatutako trainerua. Esan beharra dago, Galiziako neska horiek hainbat txapelketa irabazitakoak direla, bateletan eta traineridetan, beraz, goi-mailako arraunlariak dira, behar badaz, itxaso zakar hauetara ez daude, hain egokituta, baina gaur dotore moldatu dira. Galiziak 14 minutu eta 6 segundoko denbora egin du. Bigarren, Astillero izan da 20 segundora, 14 minutu eta 26 segundo. Hirugarren, Tolosaldea 14 minutu eta 26 segundo egin da. Eta laugarren, Klub Derren Kulera 17 minutu eta 21 segundo. Atera kontua, Galiziarrek baino 3 minutu eta 15 segundo gehiago. Eta bigarren txandan, hasi orduko hartu du aurrea lehenengo txampatik, Zumaia Getaria ontziak, bigarren tokian Hondarribia, hirugarrenean Arkote, eta arazoak izan ditu lehenengo txandan bezalaxe, lehenengo txandan Kulerak izan duen bezalaxe, bigarren txanda honetan Badalonak berak ere. Ziabogan oso denbora ona egin du Getaria Zumaiak, 7 minutu eta 52 segundo lehenengo kaletik abiatu dira hauek ere, baina gipuzkoarrak beldur apurren bat bazioten lehenengo kaleari, baina lan txukuna egin dute. Honek esan nahi du, Galiziak aurreneko txandan egin duen denbora erraz hobetu dutela 12 segundo atera dizkio Getaria arraun elkarteak Galiziari. Hondarribiaren denbora 8 minutu eta 17 segundo. Beraz, bai Astillerok eta bai Tolosaldeak aurreneko txandan egin duten denboraren gainetik ibili dira Hondarribiarrak. 2 segundo, Tolosaldeak Hondarribiak baino hobeto eta askoz ere atzerago, Arkote 8 minutu eta 55 segundo, Badalonak 10 minutu eta 51 segundo. Denetan, denborarik txarrena Badalonak egin du. Eta barrurakoan, eutsi egin dio Getariak, alde horri eutsi bakarrik ez, areautu egin du gainera, eta bukaeran oso denbora ona egin du. Zumaia Getariak 13 minutu eta 52 segundo. Galiziak lehenengo txandan egin duen denbora 24 segundo ondu du, honen bestez, Gipuzkoako Getaria Zumaiako traineruak. Bigarren Hondarribia izan da 14 minutu eta 16 segundo eginda, eta Hondarribiak azkenean atzen utzi ditu bai Astillero eta baita Tolosaldea bera ere, eta aukerari gabe geratu dira Arkote arrauntaldea, 15 minutu eta 4 segundo egin du Arkotek, Bizkaiko ordezkari bakarrak, eta laugarren eta azken tokian, eta gaur denera 8garren, Klub Derren Badalona 18 minutu eta 18 segundo eginda. Beraz, pronostikoak bete dira, aldez aurretik ere adituek alazioten Galiziarrak indartsu dabiltza, Astillerokoak ere bai, eta Gipuzkoaren artean Hondarribia eta Getaria Zumaiaren aldeko joera dute. Honen bestez, 4 ontzi hauek izango dira bihar hementxe bertan lehia handi batean Donostiako emakumezkoen lehenengo banderaren bila. Eta Loior Altuna lankidea protagonistekin izan da, eta beraien hitzak entzungo ditugu oraintxe. Hain konten gaude, honi esker abixatu digutela zenba joatzen, bai egia esan oso ondo. Gustura, pixka hasieran pixka gaizki urduri eta hola, eta eskinua zen oso ondo, baina gero buelta uste dut hartu gula nahiko ondo. Erdira gafuna pixkat, olatu gutxi jotzeko, eta azkenean ondo juna bueltakoan olatu pila hartu eta orduan guztua geratu behar. Gu olako itxasuan oso gutxitan ibili gara, zegoen tokatzen nian, da ondo, oso estropa hona. Itxaso harro, baina zuek beldurrik ez? Hortako etorri gara, estropa bukatzea eta igual kondizioa berdin du, gu horta etorri gara. Pues muy contentas porque es algo histórico y la verdad es que el objetivo lo tenemos cumplido, que era entrar a la final. Hoy ha sido una regata muy dura porque fuera estaba muy mal. Yo no sé si en la segunda tanda ha bajado un poco el viento o algo, pero
pero lo hemos pasado mal fuera. Pero ya está, el objetivo cumplido y mañana puede pasar cualquier cosa. ¿Era tan duro como se veía desde fuera? O... Sí, la patrona se nos ha caído varias veces, nos costaba muchísimo mantener el rumbo derecho, pero bueno, al final nos ha salido la cosa bien. Después de todo el mar que había y que nosotros nunca pisamos este mar, pues la verdad es que bastante contentos. Habéis ganado, pero lo habéis pasado bien o mal ahí dentro. Bueno, hubo tramos, porque cuando miras la trainera caer de esa manera, pues algo mal se pasa, pero bueno, satisfecha, soy muy contenta, la verdad. Biharko estropadan arituko ez direnak ere, garaile dira gaur, egun handi honetan, emakumezkoek lehenengoz parte hartzeko aukera izan dute, pentsa Kataluniatik ere etorri dira onaino sekula traineruan ibili gabe, helmugaratu dira, ez da ezbeharrik izan, eta hori handia da, eta esan bezala, bihar, Gipuzkoako bi ordezkari izango ditugu, emakumezken lehenengo banderaren lehia horretan, Hondarribia eta Zumaia Getaria, eta bestalde, Kantabriatik bat, Astillero, eta bestea, Galiziako taldea izango da. Hori goizeko 11etan, eta zuzenean, gu 11ak iritsi aurretik hementxe izango gara, eta gogoan izan gero, 12etan izango dela bandera nagusi.